Bai, urrungorako aberra egiten deun, nola da? Inkesta txikia, parti bat bagoitzen aurretik, musika bestia jartzen jartzenetan bitartean, zuek botatu ezazuten zeinek irabazi eta, zera, zeu nuen ze straupol bat egingoet, ze errezena da, egiteko. Bai. Baina, bueno, gaur neko kristo izan dut, hainbeste gauza prestatzeakin, eta, bueno, urrungorako petatzeet, urrungo asterako gauzaiago prestatu ditugu dela. Eta hono, lehenengo banak Darius eta Tres izango ja. Fiora Eusko Gudari Santarreken aldetik. Elise. Tres ere kendu dute. Eta Mordekai zerta Gunplan girita. Beigar, ez du, aurreko partia ikusita ero ez dute nahi ez da entzuteare. Eta behin, ba, Mordekai zerta Gunplan biak girekita. Nik jakin ezkero erabiltzen Gunplan pikia tuko nuke lehen. Nik Gunplanke ebilita daukat eta oso potente dago, bat ez teamfightetan, ze bere E horiek ez dituz ikusten eta kristo minaita dute. Bai. Bai, aukera, nik uste aukera gehiago ditula Gunplank bat ateatzeak Mordor kaixo bat baino. Ba ez, Rek'Sai aukeratu dute, oain aukeratuko dute pentatilekoek, bi eta Morgana momentuz. Eta tanken txere irikita dago, eh? Oen kontuatzen naizela. Bai. Support oso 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 ona. Baina, bueno, Rek'Sai hartu badu hola lehengotik, zeuruenik, ondo maten zailago gara. Ba, bueno, Tristana bat. Tristana bat. Bardo. Eta Kindred ere ez dute zeiten. Baneatzen. Beraz, egia da oso indartzu dagoela, baina oso txapeldun berria da eta ez, ba bueno, ez bazaude, ez ba euskatzu partidain bat. Ba bueno. Nami. Jon Euskaldunak esaten du bideoa kalitate aldea zina jarri dugun, edo ez? Twitchek ez du uzten kalitatea aldatzen. Partnerraz badaukazu Twitchen. Eta laga daukazula, ez dakit, beste jendeak ez du zamentza lagi daukanik. Hombre, te... suportatzen dut, kalidadea aldatu ezina danean, ba... Zebazki... Bai, segun ze internet eukita. Hori da. Laga egon daitekela. Baina niri bintzaten OBS-ak ez dite zerrezaten lagi gio dagonik. Beraz, dena ondo doala bezala. Eri urzeak komentatzen duen txatean Nami ba, bai. Ez dut, oindala asko ikusi gabe Nami bat. Eta Tristana egin, ba, bueno, neko sinergia duka, baina... Eta Lulu... Azaltzen da, dute. Eta Kalista. Kalista ondo baldimak ibiltzen. Ba, Lulu eta Morgana... Osa, Morgana neakin, eta Lulu epufatzen duenakin, Kalista hori oso arriskutsua izan daiteke. Bai. Batzera chase egiteakoan edo... Joda zen mid pilla. Bai. Ez da izai da random ematen edo zer. Raiz bat ikusiko dugu, faker antzeko bat ikusiko dugu, gaur. Ba bai, behinek eguneko ban ratio damaki, txapelketan momentuz. Bai. Ba, LeBlanc izango da. Burst handiko personia ja, ondo. Eta ea, Olaf topera. Shot, eta Tarik Miz hartuko dugu, Pablo Josek. Ez. Kindred. Baina, Kindred, zea raro, berez jungla da, eta igual ADC bezala erabili ezakezu, baina miden, inoiz ez dut ikusi. Ez, prinsipioz, ADC bezala Kalista dago seguro. Bai, bai, ze Kalista beraz... beste inora ezin dugun. Bale, hone ja gehiago kuadratzen dit, jeiz bat. Ba, ez Town Kench, ez Mordekai zer da ez Gunplank.
Ba, bueno, partida hola izango da, taldeak izango ditugu. Eusko Udari Santarren aldetik, topera jungo da Momez Olafekin, junglan jungo da Kalas Rexairekin, erdian izango dugu Alanor Leblankekin, eta botean izango ditugu Kizamelol Tristanarekin, eta Rikimaru Namirekin. Eta, ni tokatzen zaitu eniz. Bai. Eta, pentatila, jokiko dugu Zedro topean, Lulukin. Jungler jungo da Losif, jungler bi, hori da. Eta erdian Pablejus ikusi gendun pasan LOL txapelketan, beraz aurten ere espero dut baietz. Eta botea jungo da Tony, RK eta Arana, Morgana eta zakin, Kalistakin. Pablejus justu ez du kontoratu naiz, azkeneo bi segundu edo segundua falta zala jarri du teleporta. Ze prendarakin zijoan, Ignite-akin eta teleportara aldatu. Epa, partida hori ez, partida hau da. Ah, bueno, ibetiko iru minutuak. Ba, egia da, Tristanakin leitean Eusko Udari Santarrak torreak errez botatzeko zea hori daukala. Bai. Eta Morganaren kuakin ere, adibidez Olafi ultian dagoen ultiakin eskibatu zakela hori. Eta ero Leblanken izuarrizko mugikortasuna eta burst hori egin dezakete, ez? Kalista bat harrapatu dezakete eta pum-pam. Eliminatu eta listo. Baina, beste taldean ere, Lulu daukate, Morganaren eskuda daukate, eta, bueno, gero Jason Pokeoa daukate baita ere. Eta bireneko nada gankeotan, ez? Batipa seia ultiakin, urrutitik sartzen da puñoakin, eta gero ultia bota, eta zeituan konturatzerako linean sartuta daukazu, eta bueno, ultiakin bak zuten mina egiten dizu, eta ez du nori egiten dizu, beraz. Bai, genke horriak iteko, bi taldek dituzte boleto daukera asko, eta ero interesarria da baita ere, Momezek hartutako Olaf hori. Ze, kontuan izan, pentatilek daukan taldea, CC aldean nahiko potentea dela eta Kalista badaukatela, hau da asko mugitzen den pertsonei badaukatela. Bai. Olaf horrek ulti bat erabili dezake, hori, danan artean pasatzeko eta bera nahi duen akatzeko. Bai, hori da. Zeurunez fokus egitea jongo da Kalista. Eta bueno, ultiak ineko ez baluke ere, zea, fantasmala dauka, beraz. Abiebura horrekin aldamenean jarri zaio. Bai, abiadura helduko momentu bat non ulti fantasma horrekin abiadura bat egiko du Kalista estala izango kapaz bere auto atakekin alde egiteko. Ez bada Luluk laguntzen diola edo velocidade horrekin bestera zailekiko du. Eta bueno, 10 segundu falta dira, azteko. Gaurko azkeneo partidua. Galdezen dute gero partida YouTube egon goi da, bai, partida guztiak igoko ditugu zatitu egon goi ditut partidak, ez dut zuzeneko zoa igoko, baizik eta partidak banaka igoko ditut. Eta gero baita ere YouTubeen ibili behar izateko txapelketako horrira sartzen bat zeate, gemerauntzian, ikusial izango zute egutegia jun eta partida bakoitzan alboan, ba, partida horretako errepikapena ikusial izango zute. Beti ere partida hori guk emititu badugu zuzenean. Adibidez, gehatzen dian beste bi partidak zuzenean ez ditugu emitituko eta haiek adibidez ez diango haien bideoak. Eta ero, bueno, gure intentzioa da baita ere estatistikak hartzen jutea partidetakoak eta bueno, batipat ba, ez dakit demoraldi erdia pasatutakoan edo azkeneo partida deno, ala, pixkat, ordu erditxo bat hartzea eta ikustea talde guztien estatistika nolakoak izan dira. Hori da, goratzen bazete pasan urtean egin gendu finalean olako
zerbait, hau da, kadea hartu gendun bakoitzaen bueno, lehiatzen ziren pertsona bakoitzaena eta konparatu gendun pixkat. Eta neko txukun editu zen, beraz. Eta, bueno, invadea eta tospitaldeak. Eta, bueno, denak erakusten beraien malatzeak. Markak. Eta, bueno, LeBlanc bere jauziekin jazita. Bai. Eta, bueno. Eta zein godute, zeuruenik jungla bikoitza. Olaf eta Rexai hasiko dira betik. Tentati jogoa gaidia zea erakusten. Bai, kontor zei hori espameatzen. Bai. Ikusitugu baita Eusko Gudari Zentarrekoak Origenen logotipoa zeiten zutela. Bale, ba, Olafek lagunduko dio Rek'Sair... Oi, Rek'Sair hemen junglan bekaldean, oianeko bekaldean, lehena oiteko. Eta horrek egin bat nahunduko dio Rek'Sairri early gankoiek asko zoiak iteko. Bai. Min aldeti bat eze. Eta bueno, baitare Olaf nahunduko dio zeunenek zerbait gehiago kinkuteko gora. Zeoain dendara itzuliko da, erosiko ditu zeuren dipozio batzuk. Eta gora jungo da sustain handiarekin. Vale, Eusko Gure Dei Santarekoak puxeatzen. Bai. Eta, bueno, hamen daula. Baiz, ez du zer erosi. Soilik lagundu indio unglaiten. Bai, usted bakarrik esperientzia hartu dula, ez? Eta dirua... Bai. Eta... Ordenatzen ditut taldeak... Bai, nik ordenatu ingo ditut. Ez du iten zer gero. Itea, a ber... Bale, ba ordenatuta... Joda, ze logotipo pila, SKT Telekom bat... Fnaticena, Origenena beste bat. Eta, bueno, Sony harrapatu dute. Bai. Ez daukate mina. Eta... Zeko bezala, baina... Susto dara hartu du. Bai. Aminku horrekin. Ze gainera bat ipat Tristanarekin, zearekin, earekin, granada hori jartzen dizuna. Badakizu, golpeak emanan eta askotan naiz eta bizitzarekin ies egin, ba, lertzen denean. Hil zaitezkela. Eta behin gainera Namike kuakin errapatzen duna, frigitak dira Tristanak eman gurtu nagor. Ja, hori da. Gehiago kargatu ingo. Min hori. Ba, beno. Goi aldean lasei xamar. Bai. Hale, Lulu pixkat kastigatzen du. Noizean behin. Ondo eskiatuta hor Morganaren kua. Bai, zekitea garra dukan. Tizamek. Bi... Eta, bai, baina kontuz, Rek'Sair bertan data. Eta... Iaia, kuakin harrapatu du.
Eta flasha gortzatu diote biri. Ba beno, flash bat fortzatuta, birena egia da, jungleran flasha ez dara lineako baten hainbeteko garrantzia, garrantzitsua. Batez ere bi danean, bik baditu barrura sartzeko moduak, berez, orduan, ez du flasha behar gankon bat egiteko, baina... Bueno, ikustetzen behar jendek ez duela ondo ezin duela ikusi, ba, interneta ez daukalako. Zeratuko nahiz burrengoako pixkat kalitateak ez zen emisioarena, hartara ber guztiok ondo ikusi dezakegun. Eta, bueno, pasiba saltatua zidiote LeBlanc-i. Hemen dator Rek'Sai, baina... Baina kontuz lau da, lau nivelea dago eta bestea zeira. Bai, eta LeBlanc urruti zegoen bizitza desente galduta. Eta hori, kontuz orain, ze bi dator. Baina, bueno. Bale, ikusi dute, bai, ping horrekin. Eta momentuz, farm aldetik adekarriena kenduz, bestela oso berduntzu. Urretan ere ez dago diferentzia handia, berreun, urre. Dei, oso agresiboki egia jokatzen Kisame Tristanakin eta... Abesten ere, bai. Horretaz gain, bai. Farmeatzen egi da, oso ondo baina. Justo farmeatzen egi da, oso ondo esan dut eta kripa galdu. Bai. Ba, bueno, botea pixkanaga pixkanaga presioa sartzen nahi dira, beti ere pusheatzen. Tristanaren earen pasiba horrekin bat gizute, bat hiltzen den bat gotzeko inguruko kalte bat egiten duela zonan. Eta horrekin pixkanaga pixkanaga pusheatzen juten zia. Eta gero, Namilek ere ona daukana da, burbuia horrez eta zaparte, Tristanari sustaina emango diola. Bai, nahiko, astuta nauka, ze sustaina ematen duen Namik, baina bai, baina agresiboki ere labili daiteke, nahiko aria dauka, bueltan etortzeko. Eta hor Tristanak ere abili dugu, tia Morgana bidaltzeko. Uztet, pentsatzen zuela bi etorriko zala ultiakin. Bai, ez dakit. Beraz, pentsatu Morgana ultia erabiltzea hasi joala bere gainean, edo? Edo, akaso nahi zituen ezten dorre azpiti... Ze, adibidez Kalista bat zijoan bazera, baina igual nahi zuen Morgana ere bidali bazera dorrea errezago botatzeko. Ez dakit. Bueno, goialdean gauza lasai doa. Lasai farmeatzen biak. Olaf gero borroketarako gehiago da. Eta Lulu gehiago da utilitate txapeldun bat. Batipat adekarria babesteko. Eta bueno, abiadura hori eta amateko. Eta Rek'Sai erdi aldera dator gankeatzea. Baina war... Batekin... Bai, guard desente daude hor. Bai, zeurenik ikusi dutela hor. Bardakin... Eta, bai, guardakien du Rek'Sai, ikusten dugunez mapan. Eta, bai. Morgan alduko da, ez dauka abiaduran buff hori. Kua galduko du. Eta kontu, sebestalde... Jace dator. Bai. Eta bultzatengo du. Bufu. Honeko mindako agon. Bai.
Baina Leblankek bere presi... Pable, justo, na. Na. Denak espero gendut, baina... Bada espada horrek zain ez da minion atzean izkuta, ba. Behitu horre... Dari. Nik ere hori konuke, ez dakitzen bateko cooldowna daukan jize... Ez dut askotan beren aurka jolastu. Beraz. Han punteria behar da handik asmatzeko. Bai. Angelu hartzen ari zan. Baina nik epezatu dut ez dauka ea horrein dik. Nahiz eta astun gastatu. Ez da egizatik petzatu edan, eta... Ba, lehen godola jeizen zat. Eta, bueno... Tristanak eta inkurtzu egin dute, hor da horrek zai bazpare zai. Zerbait gertatzen bada ere. Danak midean... Bai. Gertatileko... Launak midean lau ikartu dira. Eta, bueno... Abestia spameatzen Tristana. Eta, bueno, Leblanc amendator Moreloakin. Ez dakit, ez dut ulertzen oso ondo zerre... Zeati dauden hemen Kalistata, ze Kalista farm pilo bat aidabean galtzen. Eta pusatu altzezaken pixat dorrea botatzen zaiatu alizateko. Baina, hemen dago, erdiera etorrita. Eta azken finean hori bere kalterako da, ze... Urre diferentzia... Ondi gantzen dio, kontuz dara hoi hauekin. Ultia... Nauka porrek ez du ez errapatu. Eta, bueno. Bi hemen atze aldean bakarri dago. Bai. Morganari hil da. Eta... Eta bizteroen truke. Bai. Junglerra hartu dute, oin nagoia... Debalde egingo dute. Eta, bueno. Zeak defendatu izake hemen. Olafek defendatu izake erdie. Bai. Eta, bueno, eriotzak izan dira Leblankentzat eta Rek'Sai'rentzat. Baina, txarrena, Tristana bi asistentzia, Namik ere bi asistentzia, eta... Hori da bat ipatea arriskutua, ez? Ez bakarrik eriotzak egitea, badizik eta asistentzia pila bat ere ematea. Eta, bueno, Pablejuz urrutitik pokeatzen. Baina bazera itzuriko da. Leblanc batekin ezintzea arriskatu bizitza horrekin. Zehozen momentutan... Jauzi ingo izu. Bai, bere burst eta... horrekin. Eta, bueno, bai. Oain bai, Kalista junda bera. Lazai parmeatzea eta nibelez... Igotzea... Ze... Tristana nivel bat ateratzen dio. Eta diferentzia oso handia, eh? Bi ADC karrien arteko farmean, egun dago eta man seitik laro eta seira. Bai. Egia da gero, jeize gehiago daukala Leblanken aldean. Baina... Bai, Leblankekin beti gertatzen da... Berdina, zaila dela... Lortuko, ez estute lortu... Baina ulti oso ona disengeritza egiteko Namiren partez. Bai, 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 bai. Ondo jolaztu gara ultiakin. Buf, Jason bola hoi ja... Min egiten dute. Bai, bati bat adik adekarriari... you
Eta esaten ari nintzena, Leblanc hartzakoan, badakizu, farm aldetik ez daukazula res bari farmeatzeko, eta ze kontuan hartzen dazu agresibo jolaztezula. Opa, Blejuse daukan busta hor, eh? Ba, bai. Potentea. Doia, alkar pixka zeiten dute, baina zerrez. Eta ja esan esan Luke ja teleporta badauka, beraz ondela ez dago teleporta bantaiaik. Beraz teamfighta sortzen danean bere aletorreko dia bian. Bai, eta zatea honoan neko kezkarria diferentzia handitzen doala farm aldetik Tristan eta Kalistaren aldean. Ze adibidez Kalista goa indik ez dauka lehenengo objetu osatuta aldizka, Tristanak ja osatuta dauka Infinity Edge hori. Eta bueno, 800 dauzka. Flasha gastar así indiote Jayzei. Bai. De Josei hor, nidean. Eta bai, zebazki jolaztuko du Kalista. Gehiago teamfight aldea, gertatzen da bat baten arkaitera. Uaaa! Jaren gozaitula Kizan horrek. Kizan horrek. Bai, zen naiz eta ze hauki kiteo handi hauki zeakin Kalistarekin Tristan hauken rango handiarekin, na naiz eta pixka tatzeratu Tristan agarra bat egiten zaitu. Bai, noain jolaztu beharko luke atzetik dabil Arana. Beraz jolaztu beharko luke taldeaekin gehiago bari teamfight taldea behiratuz eta bari saiatuz ere ultia eta Morganan ultia presizioakin ba zebe politeitea. Beste lekusi dugu nola indio baten aurka eta bai lertu egin da hori da. Pasiba zartut, zartuta. Eta, bueno. Eta baina idan Morgana Kalistarik matera, buskena gapusatzen dutea. Eta, bueno, Josef harrapatu dute, eta, bueno. Bi harrapatzea, eta nahiko hilda dago. Ba, libratu ingo da. Bai, Luluk hor salbatu ingo du, eskudakin, eskutuarekin. Riki maru pinkagu garbitzen. Eta dragoia berala, o? Oita mar segundutan. Dai. Oita mar? Bera, zea... Oen segi ez? Ah, ez barkatu, barkatu. Ez dut ondek usten hemen... Zeratik, mumbleko... Ah, vale. Ya estoy a hacer. Es que ya pensado es la ostra. Es garabajo. Y bilico de mora es verdad y tan partida. Sí. Vale, ya presdao de Eusko Udri Santarco a enviar en Drago y a Giteco. Eta ya si dirá, seguro Nick. Eta Iñere, bai. Iñere, bai. Kalista botado bere... Fantasmatxo horietako bat ikusteko behar gauzan nola zioan, baina iristerako jada dragoiak atuta zegoen. Eta kontuzameen bokadilo hain dezaioketa da. Bidekin harrapatu du. Bai. Eta gaitu da, ultia, Kalistaren aldetik. Eta Toni Hilda oso ondo ultiak izamen lolena. Bi gainetik entzeko. Zerren bai, biri jarri duena. Baina Paulejus eta Cedro edituko dian, eta biren aurka kontuz Paulejus eta santzengo dizu
Triplea bai. Eta lauko... Eta la... Kuadruplea kendu dio. Lapurtu ingo dio. Bai, baina bueno. Talde guztiak atuta... Neko guztura nago dira guztiak ere, seguruenik. Penta bat ez dio kendu. Ez dala... Hainbestekoa ere. Bueno, ba, ondo jolaztua, pentatik lehen aldetik, ondi ultionak, Aios Morganena, Kalistana eta baita Zedroena, oda Luluena, Birengan, zeze hori txatxein egiteko, baina ez dut edo, tu. Eta ero betere oso ondo onda Tristanaren ultia, bi gainera botat zatorki ondea da, baina idean zatorrela, erabili du ultia eta atzera bultzatu du. Eta gero behin sartu dio mina hori eta lertu egin da. Zer, Tristana hori lau utz lau doa, filo infinitoa, bailarin espektrala eta espadoia, beraz. Bai, bai fokusago horra egin behar zaio. Bai. Aztu beharko litzatezkia, kaso fokusago hau, bai. Zedro harrapatu kodute. Ultia erabilita, Lulu bere gainean. Ultiakin. Baina... Leblanken katek... Estuneatu dute, eta... Hortxe geratu da. Eta, bueno. Hemen jarretzen dute. Desende, eren bat kendu dio hor Jayzek bai. Bola batekin. Baina, bueno, Nami ere badauka elboan. Beraz, ja, bai, zendatuta. Pokeoekin ez daukate aukera askorik Nami horrekin. Eta kontua izan poke asko ere ez daukatela. Beraz, fokus bakarra eukiko lukete. Pable Jusen konborrekin eta fokus egin dioten horrein Namik gealakin eta berriz Eta bueno, hemen Lanor eta Momez diskutatuta. Eta behira gainera. Hola, zea Kalista zelako eskuisi batekin, Leblankekin, bueno. Hoiz esaten anuan. Lertu ingo zutela. Eta... Eta oso ondo hor dituta onda. Arrabat dute. Urdinak enduko diote. Eta aidea linea guztietan pixkanaga presioa zartzen. Bai, teamfighton bat beharko dute. Bazera itzuli. Eta, bueno, Leblanc ere aipatu beharra dago, lau 0 bat. Ja da gorroa eta Moreloa lehenotik pasauka, baina gorroa ere ja badauka. Botra penetrazioak oskoak ere bai. Eta, bueno... Ya da... Earki ingo dula. Gorria... Tristanaren zat, dudari gabe, dagoen bezala... Ez dago dudarik, eta... Bueno, Tristanak iaia bikoiztu egiten du Kalistaren farma, eh? Bai. CRS esaten dela, igual lehenengo minututan... Baina, hogeita laugarren minutuan, bikoiztea, askoa. Bai, saltoriz da bat ere hona izan, aurrera. Hala ere lortu dute bueltan biren kill hori. Bai, baina, uff, taldean urrutio. Ez da komeni, horre Tristanak inundu hori. Batipat gaina, taldea zeure atzetik izan da. Taldea aurretik baldima dago, eta jauz egin, bat emat burzteatu, eta ero horrezetarekin berriz saltoa ukitzeko atzera egiteko, ba, bueno. Baina, zeu bakarri saltatzea, bost edo, ez dakit, lau edo bost, uste bost zaudela. Bosten aurka saltatzea, ba,
Naiz eta lau eta utzun, ego, lau eta bajun, bueno, momentu hartan lau eta utzun joan, ba... Eta, bueno, dragoia egingo dute, hirugarrena. Alare pentaetik lamen dator. Egiten ez usteko saiatzera. Baina, eta... Kontuz... Zez dioten nahi errezutzi. Biren ultia. Baina, bueno. Biren ultia, baina barrure izaltu da. Oine, bai. Bukana lagunduko du. Hor pixkat, baina... Eta... Tristana egin minan bai. Neko... Tristana ja mentxe bertan zan. Eta... Irukoitza... Reseto jekin... Laukoitza... Eta penta lapurtu dio, orain bai! Lapurtuko du. Ala nor hori. Izan beren kilen bat. Ba, hemendik aurrera pinta txarra duka... Pentatile etzat, ze momentu... Bueno, hemendik aurrera, dana jungo da malda bera, beretzat. Tristan lortuko du torrea botatzea, edo hori esperet. Bai. Ez dizeako kostatu erko, eta bain... Zeuroni gainera dendara itzuliko da, eta bueno... Eukiko du diru desente, 2000 dauzka. Beraz, espadoi horrekin zeuronik erosiko du... Zanginaria bat erosiko du, pentsatzen. Eta, bueno, zanginariak india izango duen... Zeakin... Life Steel-eki... Bueno... Flasha... Fortzatuta hor... Zero, pink hori kenduko du... Ez... Eta aldei... Ez, ez du kenduko? Ez du kendu... Baina Morgana... Eta... Naiz eta abantaia handia izan... Eusko Bedera izan tarrak ez dia... Oso oso agresiboki jolazten... Piskanaka, piskanaka... Ba, ikero eta seguro dago dia... Irabazi aldutela, eta orduan ja rematatuko dute. Ba bai, Tristan aia era erosi du zanginaria. Berriz ere... Haze burzta leblankena, baina ez duakatu. Flasha kendu diote, Morganei. Edo kendu dio, bete esan da. Eta, bueno, leblankek. Eta meno Olaf pusiatzen. Dorrea hau eroriko da, inibitzaiana, inibitzaia ere bai. Kalista gutxi egin aldu. Baki hor sartzen bada. Segituen agertu. Horrekin ez du inorreman. Baina, bale. Ez diote txeiz egingo. Ez. Alde ingo dute. Eusko Bedera izan tarrekoek. Edo. Jozei sartuko da hor. Amen, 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 amen. Zamen lol aurrera. Baina. Bai, lortuko dute bi... Bai. Bi karriek lortuko dute... Pable Jusiltzea, orain... Mingutxea horiko dute... Bai. Pentatin lekoak... Bat kanpora... Bai. Naiz eta... Uf, haze burza. Burztu egi, bai. Baina Tristanan kritik horrek... Asko lagundu. Eta, bueno... Dorre hau ere botata... Alan hor pixka troleatzen nahi da. Eta... Eta, zuk esan dezuna, jungo dira pixkanaka pixkanaka. Eta partia gero eta... jakitu nago izango dira irabazi... irabazteko aukera dituztela. Bai, eta baroiare hor txeko eta beste ez. Erdia pixka pusatzen, pusatu dezakete eta baroiren bila, joan.
Ega da, jaizen pokeak inpiskat, ba, zein dezaketela. Eraso hori erdialdetik datorrena. Ba, repelitu dezaketela, baina... Karo. Ba, barerian inguruan dabiltza... Eusko gudera izan tarrekoak. Bai, eta aztera doaz. Bai, asingo dute. Eta, bueno, Tristana horrekin... Eruk asko iraun beharko. Dara, bara jone. Nes, Tristana pasan dago. Ah, bai, egia. Bai, ala ere olazekin eta... Bai, eta... Berrakin, gehi leblankeran janeko minietuko. Beraz, beran duelduko dira. Aukera izan dute, gertatzena dudata jarri dira. Guard aldetik neko barrituta okidutelako Eusko gudera izan tarrekoek. Bai, eta bueno, oindaukate pusatzeko goia edo bea. Eta... Bietako bat pusatu. Eta listo. Bitartez pentatil de pusatzen nahi da linea. Denbora erabazka nahi dute zeharako. Erdiko inibitzaia ateratzeko. Baina euskal gudari zantarrak kopa usatzera bat, talde osoa. Kontuz Morgana horrekin, guardiatuta dota, guxoi. Vale. Atze ingo du, basean gordeko dira pentatilekoak. Baina ez dakit zer egin dezaketen Tristana horren aurka. Oh, ulti ona, ulti darra, baina guak inarramotuko du Nami ultia botako du baita ere. Oso ondo, gainera. Atzen gedituko dira, eta... Bueno, Tristan horren. Etxaino sartuko da, lortuko du Pablo Fokin. Hor pixkata, amelera sartzea jaize bati. Endakit. Onda egin du, ondo, ba... Bi erioz lortu ditu lauzet Tristana, baina gero ja jaize bati... bere oinetaraz jauzi egitea ez dakit zen. Baina, bueno, partida Eusko gudari zantarrentzat antzizkenean. Eta, bueno, hamen protagonista, ba, bi Leblanc, zazki gutxe eta iru. Eta Tristana. Eta Nami ere baineko ondo jolaztu du, eko burgoi asmatuta eta. Baina, bueno, Tristana hori izan da, farma behiratu irurion dago eta meretzitik. Onda irurota atera, bikoiztu egindu. Ota mairu garren minutuan bikoitza farma ADC-en artean izugarrezko diferentzia da. Eta gainera amar, bi amar badoa, ba... Ba gigi. Bai, ados. Bai, okei.